Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloan gaur olerkiaren jorraketa. Atxa elkartea zer den ezagutu nahi dugu eta zuekin ere jakin eta jakinarazi. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu hemen Euskal Herria irratian kulturarloa. Joan den astean egunetako aparra Joaquin Valentzia Tirapuren liburua eta lana argitara eman eta aurkeztu zen, hortaz arduratu ginen. Batez ere, Valentziaren beraren zenbait olerki aditu genituen, baita azalpen batzuk ere. Eta hor, argi gelditu zen, Atxa elkartea dela, olerki lan horren editore edo imprimatzaile. Urtean behin gainera halako lan volumen gizenago bat ateratzen du Atxa elkarte honek. Senperen kokatua dago, Agustin Zamora da horren arduradun. Modu honetan egin zuen oain egun gutxi Agustin Zamorak Txantreako Euskaldunon biltokin Joaquin Valentzia Tiraputa honen lanaren aurkezpena, egin batean azalduz zein den Atxa elkarteren filosofia ere. Agustin Zamora. Nik bakarrik janen dut jokin ezagutzen dugula aspalditik, astapenetik, Atxa elkartea. 10 urteia. Odan jadanik Atxa elkartearen izenean agertu diogu liburu bat agertarazi diogu, eta hori zen egunkari eskutua. Odan guretzat gu ez gira editorial etxe bat, egiten dugu hori elkarte gisa, eta nunbait mindugulakoz batzuetan ikustehaikin adirera olerkari batzu, igoten dienak beren txokoan, beren olerkiekin, sekulan olerki horiek niun ez dien ikusten. Odan nunbait gure helburua da, beren minak ere, guk ere elgarrekin denen artean, Atxa elkartean parte hartzen guzen artean, banatzia elgarrekin hori, min hori. Odan batzuetan ez diraik editorialetxeak ez dutelaik eta olerkiri buru bat edo idazlan bat olerkari buruz agertu nahi. Gu antxeratzen gira gure medio txikiekin eskuz, liburu hau eskuz egina da. Eta nunbait jateko ere, oraiko garaian nun denak internetez pasatzen diren, kasik, eta nunbait hori ontsa da, ezagutza mailan, laster ukaiten albaitira jakitate asko eta poesiari buruz ere irakurtzen aldelakotz. Iziari laster simistak bezala, baina liburu bat iruditzen zauku alere nunbait monumentu bat bezala egoten dela, eta beharrezkoa dela hori nunbait baloratzeko idazlea. Idazlea humano bat baita, ez da jobota bat jortzen dituenak simistak eskuin eta ezker. Orduan, liburua hor da, eta liburu hori nunbait ere, liburuaren horren inguruan egazko konkretua delakotz eta betea idazlearen izaiteaz, nunbait ere humanoa delakotz urbiltzen gira liburu hortarat, hemen zareten guztiak, internetez bakarrik erakutse baginu liburu hau, zen eginen bestaik, guk egiten dugun bezala gauk, eta uruz gira, nunbait sentitzen da gizakitasuna. Agustin Zamora aditu dugu Atxa elkartekoa eta Atxa esaterakoan arnasa. Adierazten duen hitza da, beraz aurrez atxea duena eta gero T-esea. Izki bikotea duena. Joaquin Valentziaren olerkien argitaratzaile egunetako aparra eta Txantreako biltokin eintzen festa hori eta elkarganatze hori. Baina Agustin Zamora ote da Atxa elkartea bai edo ez bera bakarrik.
Eta olerki gintza gaurko egunean da geure artean egiten baita eta irudidu atxa elkarteak biltzen eta laguntzen dituela geure arteko olerkariak ere. Egungo Euskal Olerkarien aldizkarita editore bihurtua baitago elkarte hori. Juankar López Mugartza, Unibertsitate Publikoan irakasle eta aldi berean literatura kreatzaile olerkari da. Beaz, hor atxa elkarteak hilabete batzuk badira, udazkenean halako saio bat antolatu zuela López Mugartzak senperen bere olerkiak azaldu ahal izateko, irakurri ahal izateko. Baina Agustin Zamora, bera ote da, edo bera bakarrik atxa elkartea. Juankar López Mugartza. Bada, eta ez da, esan dut, eman dezagun atxa elkartearen arima Agustin dela, eta ohiko elkartea ez dela. Normalean elkarte baten beti bazkideak egoten dira, eta urtero egiten da alako asanblada bat, eta kasu honetan, atxa elkarte izan zen lagun batzuen elkartea edo lagun artea, nola bit esateko. Eta hortan artistak zeuden, eraskotakoak, eskultoreak, pintoreak eta margolariak, horiek denak senperekoak. Eta egia esan, askotan artisteak izaten dira, nahiko bere kasa ibiltzen direnak, zenbaitetan, eta bezetan elkartu egiten direnak. Orduan, atxa da leku bat biltzeko haiek nahi dutenean. Baina ez da beharrezkoa hori mantentzea beti. Eta egia esan, gaur egun, igual, olerkariak izan dira, hori gehien mantentzen dutena. Baina biltzen dira normalean Larraldea izeneko baserrian, hori senpereko auzo bada, Amotz Larraldea. Eta hor biltzen dira edo bestela senpereko Ostikenea etxea. Ostikenea da norbait esateko kulturetxea. Orduan, bi gune horietan biltzen dira atxa elkartekoak. Eta hor, aurki ditzakezu, haien eskulturak, haien margoak, baina egia esan leku horiek gehien erabiltzen dituztenak izan dira olerkariak Euskal Herri mailan mugitu direlako. Ez dira gelditu senperen edo Lapurdin, baizik eta edatu direla bereziki Nafarroa aldera, Nafarroa garaian, eta Gipuzkoa aldera ere bai. Orduan, azkenian, sortu da, haien aldizkaria bilakatu da, ez senpereko aldizkari literarioa, baizik eta Euskal Herriko aldizkari literario. Eta hortaz urtean behin egiten du atxak bere lan nagusia, zenen genukena, eta hor Euskal Herriko edozein bazterretatik igorritakoa, eta besterik gabe, kriterio bakarra hori da, iristen dena argitara ematea. Bai, horregatik aldizkaria izatetik, orain igual enziklopedia izatera pasatu da. Oain 11. zenbaki atera behar dugu, eta han edozeinek idaz dezake, ez dago inongo zensurarik, ez dago inongo idazkinik, edozeinek idaz dezake, eta horregatik, gainera inork ez dizu moldatzen, idatzitako testua, hor akats ortografiko bat baldin badago hor gelditzen da, posterioritaterako. Hori esateko aderako, edizio edo ze argitaratze prozesu artesanoa, artesano prohibitiboa, esan den genuke, ez dut esanen imprenta asmatu zen denboretakoa, baina gutxeko erabera, ez, esan dut, ziklostila ateratzen da hitza. Baina oso, ez dakit, xumea, oso rustikoa, eskuz egia. Liburuak eta aldizkaria berriz hori imprentan egina dago. Uste dut, gainera hemen Nafarroan grafika, ez dut esango. Grafika Lizarran, egina daudela. Orduan hemen hori aldizkaria dena, eta gaur egun liburu bilakatu den hori bai egiten dela imprentan, eta ez dakit, liburu itxura daukana. Eta hain zuzen ere, liburuak direnak, dira, ez dakit, aldizkari itxura daukatenak. Eskuz eginak daudelako. Orain hortaz lanak eramateko, bidaltzeko epea, eta atera udaberriarekin edo aterako da. Eta Agustin Zamora, hor, gehiago esan duzu, olerkariak, anitz, pluralean. Baina, Agustin Zamorak hor, ze lan edo ze ardura du hartua? Bera da gaur egun senpereko olerkari talde horretan ia buru edo dena, edo
gehien mugitzen dena, horregatik elkarteko arima, eta hau hasi zen, gaur egun ezaguna egiten da, Nafarroan askotan ikusten dugulako, baina hau hasi zen Luzien Etxezarretarekin batera, garai haietan, Maiatz aldizkarian. Orduan, Maiatz aldizkariaren sortzailetariko bada. Eta orduan, loturak baditu, Itxaro Bordarekin, eta hango guztiekin. Eta kontua da, bera dela, nolabait, senpereko ekimen horren partaidetariko bat, baina azken batean iaia, nolabait, zuzendari gisa, edo aritzen dena. Maisua, nolabait, azular bat. Bai, horrai dena, eta, bera hartzaile, bera zesan edo, jaia, esan benun, tximistorratza, besteen zaztadak eta hartzaile dena. Baina, zaztada emaile edo jotzaileak, badira, esan dut, olerkari sortzaileak. Hori ere, zelebera, ematen du inora ez da bilera, eta gero, behiratzen hasita, arakatzen hasita, batzuk atxara lanak bidaliz, ari zarete, eta beste batzuk gero hortik kanpo, iaz olerkia editatu zutenak ez dira ere horren gutxi izan, hartzen bazu edo Etxarte, edo Luis Garde, edo gero Larretxea eta kompainia bat dira, kuadrilla bat bada. Baina zuek hemen, eta Iruñarrian, berezike, bazabiltzate batzuk, eta poeta triste edo ez, baina poeta batzuk bazabiltzate. Baina esan dituzun hoietatik, ez dakit uste dute doik ez duela publikatu, baina Larretxeak, hasier da, ogikoa, hori hasieratik idazten du hortan, eta Gardek ere bai. Orduan, aspaldiku izeneko talde horretan ere murgildu azkenean duenet hontan. Orduan, horretaz gainera badaude beste batzuk famatuak direnak, Iruñan behintzat eta idazten dutenak, adibidez Mikel Taberna, Jositxo Azkona, famatuak dira, eta beste batzuk, ez dakit zaletuak garenok, beti izan gara hortan, enduizean behin idatzi izan dugu, eta argitaratzen digutenak. Eta gero, beste batzuk... Bota izen batzuk, Juan Carlos López Mugarzan. Josu Jimenez Maia. Gero, badago beste talde bat, Gipuzkoarra dena, baina oso nafarra sentitzen dena, hori duen aldean, Maia Urroz, eta gero idazle eskolakoak, Teresita Irastortzaren zuzendaritzapean daudenak, eta beti Nafarrora jotzen dutenak. Orduan, egia esan, gure taldean, jende Iruñeko jende gutxi gauden arren, sateliteak asko dira, gure inguruan biltzen direnak. Eta deno gauden olabait atxaren esanetara. Eta beste batzuk jakina, igual, publikatzen dute itzen gehiago daukatelako, taula. Baina atxaren barruan jende ezaguna dago, eta jende guztiz ez ezaguna, zaletua. Hor gertatzen dena da, atxak editatu bai egiten duna, baina gero distribuito, zone dut oiko, liburu dendetan eta ez da erraxez, hori lan hauek eskuratzea edo bai? Ez, liburutegietara bialtzen ditu Agustinek. Pentsatu... Bibliotekatara, tendatara ez? Bibliotekatara. Pentsatu orain, adibidez, Joaquin Valentzia Tirapuren liburua argitaratu duenean, Joaquin Valentziak idazten du hasieratik atxaren aldizkarian. Pentsatu bere liburua seguraski Euskal Herriko liburu denda guztietara ez dela llegatuko. Zen liburua ordaindu behar da, egin behar da, zabaldu behar da, eta dena da dirua. Eta orduan, Agustinek nahiago du biblioteketara bialtzea, guztietara, edo ikastetxeetara. Orduan, zabalkunde modu berezia egitea. Zuk ezin duzu eskuratu liburu denda batera joanez, baina nahi balen bauzu, edo deitzen duzu zuzenean senperera, oso erraza da harrapatzea, gainera aldizkarietan beti telefonoa jartzen du, edo bestela Joakini galdetu, edo niri, edo zein Josu Jimenez Maiari. Eta orduan, banatzen da, edo zuzenean berari erosita, edo bestela zure ikastetxera joanez, ikastetxeko liburutegian segurazki egongo da, auzoko liburutegian, honela banatzen dut. Orduan, diru gutxiago gastatzen da, eta nolabait zabalkunde egiten da era horretan. Pixka bat nahiko pedestre izan diteke, baina eraginkorra. Eta bestea da, zer jarrera da,
esaten da, lirikarako ez dira garaionak. Ja, aspaldiko kontua izan liteke sekula, ez da, ez? Bai, beti arazoak egoten dira. Bueno, bai, esan nahi dut, poesiarako, ez dakit, espresio intimista bat, eta gaur egungo gizatean nola egon diteken, edo nola, ze jarrera da, olerkariarena, edo zark eaman dezake bat, ez baldin bada, ez dakit, maitasun min bat, edo... Bai, nik uste dut mila arrazoi daudela olerkia idazteko. Lehenengo eta behin, oso konkretua dela, oso zehatza dela, ez dela errez egiten, baina lehenengo ideia botatzen duzu zuzenian paperera, eta gero, bereziki oso urduria bazara eta gauzak pentsatu gabe, esaten baldin badituzu gau da, ni bezalakoa baldin bazara, oso ona da idaztea zen. Lehen bizi, idazten duzu, pentsatzen duzuna, eta gero baduzu nahiaina denbora hori lantzeko. Eta orduan ideiak sortzen dira. Eta jakina, zure bizitzaren barruan hainbat arazo izan ditzakezu eta hainbat gauza onak. Gauza pozik zaudenean askotan ez daukazu denborarik idazteko, zen pozik zaude eta hor zabiltza. Baina gero, gustua hartu baldin badiozu idazteari, pixka bat lasaitzen zarenean, baduzu aukera horri buruz idazteko ere. Orduan, arazo sozialak, zut dituzun kezkak, maitasun alorrak, lagunekiko harremanak, gazan gertatu dena. Hor baduzu aukera bat, hainbat gauza kontatzeko. Eta ez duzu eleberri bat idatzi behar. Orduan gauza motzak eta barrutik atertzen zizkizunak. Baina da, barneak ustutze bat, olerkariak itxaropen gutxi du normalean, inork irakur dezan, berak esandako komunikazioa beste inorekin baino gehiago da, botatze, ateratze bat, barneak ustutze bat, edo zer? Bai, baina dena den hori da atxak daukan alde ona. Nola, liburu horretan, aldizkari baino gehiago, liburua delako, nola enziklopedia horretan, jende askok idazten duen, badakizu irakurle asko izango dituzula. Ordan hori da, barruak ustutzea, baina nik uste dut eraginkorrak izatea, zen azken batean batek irakurtzen dizut, esaten du, honek hau pensatzen du, nik beste gauza hau ekarriko dute, nire ekarpena hause da, eta honela ikasten dugu denon artean. Atxa elkartearen notizi, Juan Carlos Mugartzak emanik, urtero bilduma orokor bat, euskaraz idazten duten guziei irekia, idazle ezagutu edo ez ezagutuak euren olerki batzu publikatzeko, eta hoiei aukera eskaintzen die. Aurtengoa 11. bilduma izanen da, apirilean aterako dena, eta oraindik inork olerkiak bidali nahi izan ezkero egin lezake. Olerkia, Atxa elkartea, Agustin Zamora eta Juan Carlos Mugartza geure gaurko kultur arloan. Hemen Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun aldizkaria da. Kulturaren divulgazioan konprometiturik eusko ikaskuntza, bai irrati bidez, baita bestelako bideetan, sare elektronikoan esate baterako. Sare elektroniko honetan bideak urratuak ditu eusko ikaskuntzak, Eusko Sarea, Eusko News edo euskomedia.org dira bere helbideak. Eusko ikaskuntza, jakitez.